zen hasi eta izan da nahikoa. Baina nik deskribatu nahi nuen maikoa. Flanpote huts bat zeukan neurri neurrikoa. Gaineko kandelatxo eta guztikoa. Ze kutrea eta ze romantikoa. Ze kutrea eta ze romantikoa. Arma horrek eskatzen du errendizioa. Ta arte obra horrek esplikazioa. Flanpote ustu baten demostrazioa. Bata eta zazpia biko sozioa. Krisian garatzen da imaginazioa. Krisian garatzen da imaginazioa. Irudimena ez dago krisilatzak jota. Asmakizun bakoitzak dakar bere soka. Gero adar jotzeak bota, lasai bota. Zer nahi esan da ere etzaie inporta. Ardo zuri botila etzan da dakota. Ardo zuri botila etzan da dakota. Ikerketa egin dut Aitor seguruen. Mirenek bizkartzain bat baitauka gertuen. Flanpoto huts bat zegon aipatu zenuen. Ikusi ze pintadun ta zein den jardunen. Guain badakigu Aitor zeinek ustu duen. Sorpresa izan data, nolako sorpresa. Prozesuak bazeukan bere interesa. Flanpote hori etzen berez aldrebesa. Berak ustu duela lasai Aitor beza. Hori dana prestatzen ez da hainera. Hori dana prestatzen ez da. Biei begira nago, apurka, apurka, ta antzematen ditut, akojonatuta. Bat oparita guzti, hasi eta buka. Bestea xalo xalo emozionatuta. Bi hauek ez aldaude enamorata. Bi hauek ez aldaude enamorata. Ara orain zer heldu zaigun bakantura. Zeparre pozgarriak bertsoen kontura. Belaxe argitu da
asko zuten duda, maite minduta daude dioten modura, arasu bat itzali bestea biztuta. Arasu bat itzali bestea biztuta. Zer nahi duzu esatea, bertutez bertute, jada badauzkazue, emezortzi urte. Jebaz, miren, hainbeste badauzkazuzuke. Baduzuen nahiko doaita nahiko disfrute. Nigatik nahi zuena egin ezazute. Nigatik nahi zuena egin ezazute. Zer gertatu den kantatuta bela, hemen erreakzio bat etorri dela. Erki esan dezu zuk sustrai horrela, zuen nahi dezutena egin zazutela, konturatu altzera txalo jodutela. Konturatu altzera txalo jodutela. Maitasunera jausi, tenetik balantza, bihotzak zorionean egiten dut dantza. Pixkanaka zoazte, bai ezkontzarantza, talkateak ezkontzea nahi dozue antza. Itxoin beharko dezute urrengo maiatza. Itxoin beharko dezute. Hoixe falta genuen akabo, akabo, begira mobilean zer baino lehenago. Maiatzetik aurrera eginda nahiago, baina konturatu naizoi baino lehenago, hau norbait ezkontzeko deseatzen dago. Hau norbait ezkontzeko desiatzen dago. Begiratzen dizunez bastante arraro, nik hor jarraituko dut baina ez luzaro. Hau esan gabe ezin ninteke igaro, honi ezkontza etzaio inportikan klaro, hau maiatza heltzeko desiatzen dago. Hau maiatza heltzeko desiatzen dago. Babai, gogoa badu aurtengo honetan, asmo bat beteko du igual bueltan, bueltan. Eta gertatzen bada aukera horretan, urrengo afarian eta hemen bertan, bera baietz erdian taguan horretan. Bera baietz erdian taguan horretan. Hori, hola.
jolase bada, tartzen badu atsegin, herriak esango du, ala izan dedin, gauzak ez badituzu, nahi bezala egin, lau urte luze izan, oi dira benepin, guri gertatzen zaigu, txapelketarekin. Guri gertatzen zaigu, txapelketarekin. Txapelketa antzeko, dela esan gerora, zergatikan ekarri didazu gogora, andenek joan nahi duten gorenean gora, baina punta batentzat soilik izango da, ni laugarren eginda gustora nago ba. Ni laugarren eginda gustora nago ba. Zenai duzu esatea, nik eginun kaka, geroztik dena doa pixkaka, pixkaka. Galtzean denbora maiz mantxotu oidata, ta zu berriz laugarren eta pozgalanta, horri esaten zaio, ambizio falta. Horri esaten zaio, ambizio falta. Ba ez prestatu nintzen, serio, serio, zuekin aritzeko ze erremedio, baina puntuak eta dioena dio, aurrez asko nahi nuen ametsak medio, ondorengoak ez du gehiegi balio, ondorengoak ez du gehiegi balio. Zu preparatu zinen txapel handirako, laugarren geratuta ala ere bapo, uain diskurso zuri bat jendearentzako, hau pasazan nik hori desio nulako. Zu ere pronto zaude hauteskunde. Zu ere pronto zaude hauteskundetako. Ara ziria berriz uzera zu prenda, bagerra nahi badezu betor bergerra benga, prestatu behar omen dudala zerrenda, behin esaten hasita dena esaten da, zuk alkate izatea nahi altzen nuen ba. Zuk alkate izatea nahi altzen nuen ba. Nik aztu zaizkit Aitor gogota aldarte, baina gerran nik ere hartuko dut bake, naizta hemen badudan nahiko borondate, nik izan nahiko banu herriko alkate, alare zortzigarren izango nintzake.
denak eman naiz adarrak hautsi. Bai ez nik zortzigarren posturako utzi. Sustrai ez hartu ala, eutxi motel eutxi, naizta beken honen azuk ez erakutsi. Herriak maite zaitu eta ez da gutxi. Herriak maite zaitu eta ez da gutxi. Zer nahi duzu esatea da benetakoa, baina egoera hau ez dut gogokoa. Amesten dut poltrona goren mailakoa, baina gero hartzen dut belarrondokoa. Ja sentitzen hasi naiz UPyD-koa. Ja sentitzen hasi naiz UPyD-koa. Aski dezu kejatik, aski marmarretik, aski zeure burua ito beharretik. Aski diskurso kaskar triste bakarretik, hartu zazu onera ez hartu txarretik. Oaindik bizitza osoa daukazu aurretik. Oaindik bizitza osoa daukazu aurretik. Berriz aintzat hartzean bekeko emaitza, iruditzen zait triste bezain sineskaitza. Baina hori da patuak egin zidan eskaintza, aitorren aulertzea ere ez da aixa. Lehen politikoa zen, ta orain apaiza. Lehen politikoa zen, ta orain apaiza. Ai sustrai aspalditik lagunak geragu, eta elkarren berri desente daukago. Aitorrek oiduena egiten diardu, politiko edo apaizuk ez hartu kargu. Gure lanbide hontan bitatik behardu. Gure lanbide hontan bitatik behardu. Bersolari izatea ez baita erraza. Dena ez da izaten broma ta jolasa. Bitatik izateko altzara kapaza. Batetik bestera nahi denean pasa. Mitine hasi eta sermoia bukatu. Ola izaten dela zertako ukatu. Zerua eta lurra biak gerturatu. Ala ere etzazu botorik eskatu. Ze igual hemen inork ez digu emango. Beraz ezkera etxera oso arrojoango.
Ni humildu naizenik enuke esango. Guko alizio bat eskera izango. Eta biok bat ere nolatan elkartu. Hortarako ez algera gaur arte ausartu. Gehiegi elkartzea omen da pekatu. Baina elkartzea ezin leike debekatu. Begira maitasuna sorliteke nun nahi. Horregatik anfroga garbia dago bai. Gertalei politikan bizitzan ere bai. Hemen piztu da eta mobiletik darrai. Izan ere zer eragu mobilik gabe. WhatsAppak jartzen gaitu katxondoen pare. Hori kendu ez gero larri eta grabe. Izan ere lagunak hortarako daude. Urrutiko lagunei eiten zaie kasu. Eta gertura eltzean igualen barazu. WhatsAppetik erresa da ematen musu. Koño horretan ere jardun altzerazu. Muñekitoak ez du musurik ematen. Bale mingainikan ez dula eramaten. Estela ez dutu lertzen nola egin didaten. Besteik ezean oiek latz dira izaten. Musua gauza ona da WhatsAppetik ere. Bestelakoak hasi probatzeko gaude. Obe horretarako asmotan bageunde. Behin mezuan bat jasota betiko gorde. Bateria gastatzen sekula ez utzi. Bestela ez baitago musu zein igurtzi. Jasotako musua denei erakusi. Zeputa da ikusi nahi ta ezin ikusi. Iritsiko zitzaizun musu dozena bat. Benga ez lotxatuta esantza zuzen bat. Idazten aizaizkizu unai jonta baina. Nik ere ingo nuke zenbaki ez dauka. Musu gehiago hartzeko egizu publiko. Seirekin hasten dela diot neurekiko. Zuri nork ez lizuke musu bidaliko. Amazazpi bat emanta horrekin kito. Ta zuri musuak nun gustatzen zaizkik. Aze kortea garbi esango balizu. Aitor edo zertako pronto dago aizu. Jakiminek askotan gaina hartzen dizu. Sekretuak onenak dira sekretuan. Beraz gustatzen zaizu behar den lekuan. Orain zer behar den zuk hartzazu kontuan. Aitorrek esplikatu baietz momentuan. Izan ere hortako ni naiz nahiko motza. Bagenekien baina bazter zazu lotxan. Batzukian zaila da zabaltzen bihotza.
bai baina ondo entzuten da bere ahotsa. Zu ere jarri zera nahiko romantiko. Uste nuen nengolani terrorifiko. Bietan antzekoa zera nerekiko. Ekarri lorak eta karri belaukiko. Izatzaite Romeo, hor dago Julieta. Kaso egingo lukena tarteka, tarteka. Belauniko jartzeko istazu brageta. Utzi zazu bat zerbait egin behar da eta. Ara kendu diozu leuzeukan grazia. Bai. Baietz esan du Aitor ondo zoazia. Enbragetan arekin tenta arazia. Horrek badaki zer den Aitor bai bizia. Benidorren olako asko izaten alda. Zertara uste dezu doala. Amabitan joan behar zuenak lota. Gaur gozaskon jakitun diuzu. Hori da egin zaion lehen mandatua. Eta zintazen batean urrengo tratua. Hiru gailu tipo bat da transformatua. Multiusos izatea ez da anerresa. Baina ez da hain zaila trasten babesa. Hiru esku dauzkazunik etzazula pentsa. Detaileik ez galtzeko aze interesa. Objetibo bakoitza alde banatara. Gure amabitako joan gaiten lotara. Zurea grabatzea posible aldaba. Akaso baten guapo agertuko gara. Dena grabatzen duta ez du ezer ikusten. Apenas gu horrela tratatzen gaituzten. Momentua ez dio disfrutatzen uzten. Bihar ez atrebitu inoi erakusten. Ustez sekretutxo gehitxo doazela. Asko igorritu.